harriak direlako, gauza gehiago dira, baina joan naiz baseliza batera, Markina Semeinen dago Artxinagako baseliza. Bueno, berez Semein da. Eta dago, herrian bertan, esan nahi dut, ez duzula horrela buelta askorik eman behar aurkitzeko. Orduan, ezpada egon inoiz bertan, nik komentatzen diot joatea, ez bakarrik Jose Pablo Arriagaren erakusketa ikustera orain, iraiaren 2 arte dago zabalik, baizik eta baseliza ikustera oso berezia da. Dira, 3 harritzar ikaragarri erraldoiak, esaten da, gentile, garai batean, botatako harriak zirela, eta hor gelditu ziren. Eta orduan, 3 harrien artean, hor erdian, gelditzen da zulo antzako bat. Eta esaten dute, bueno, ez dakit, hau da, Urkiolako harriaren antzako beste zerbait, harri tartetan pasatzen zu guk ezautzen duzuela. Dinot, Urkiolako harrizen egize da, Hortu nia zuk zer dinazun. Egie da. Egize da, 3 buelte monda, nobizu eratomatezuna. Bai. Hori egize da. Bueno, nobizua edo... Hori zientifiko da. Zientifiko. Abadik ez segun. Hori ez da hola, bai, bueno. Fede kontu, tios. Baina hemen ere fede kontua da. Orduan, sartzen bazara, pasatzen bazara harri itzarra hoien artetik, uste dudala bizkarra harria ikutu barik, nahiko zabala da, eskondo egiten zarela. Nobioa topau ez, eskondo egiten zarela. Ordu nenuen, bale, derto. Bizkarra ondo jarri. Hori da. Bizkarra ondo jarri behar bada ere bai, baina edo txarrago. Ez dakit. Bueno, hor dago... Zamaren arabera, Hori da. Hor dago erakusketa bat oso berezia. Harriak gorde izena dauka. Beste izen bat jartzera joan naiz. Harriak gorde. Eta orduan, zoragarria da, bero egunetan, nire joan nintzen izugarrizko beroa egiten zuen egun horietako batean, eta baseliza oso freskoa da. Orduan, ia han bizitzen gelditzen naiz. Sartu nintzen, argia pixkat berezia da, baina, ezituta dagoz harritzar hauek, eta bertan jarri ditu bere instalazioak Jose Pablo Arriagak. Orduan, bera orain lantzen ari da harria akrilikoa. Harria akrilikoa gauza oso berezi bat da, zuria da, eta ikutuera dauka oso suabe, ez dakit zelan esan, oso leuna da, eta gero hartzen du gauza askoren forma. Orduan, berak egiten duena, berarekin harri akrilikoarekin jolasten du, eta berak egiten duena da harri arrunt bat sartu egiten dio harri akrilikoan. Orduan, harri akrilikoak hartzen du beste harriaren forma, eta forma hartu duenean harria kentzen dio. Harri arrunta kentzen dio. Orduan, berak esaten duena da harri arrunta mina dela, eta mina kentzerakoan bakarrik gelditzen dela minaren oroimena. Orduan, horrekin egin du instalazio zoragarri bat, eta altzari zoragarriak ere bai. Altzari kolekzio bat da, orduan, harri akrilikoa zuria da, orduan altzariak dira egurrezkoak eta harri akriliko dunak. Apalak daude, ez dakit denetarik maila, gauza asko daude. Eta bertan ikus daitezke batzuk. Eta beti daukate zer ikusia, ikusten ari garen instalazioarekin. 14 instalazio txiki prestatu ditu, eta orduan horietan zehar, berak salatu nahi du munduan dauden minak orokorrean, ez? Eta orduan, instalazioak zehar, edo instalazioak ikusten dituzun einean, zoaz relato hitzara biltzera joan naiz, baina, horrelako, relato antzeko bat sortzen, ez? Orduan dago, heldurik ez da azaltzen, umeak bakarrik agertzen dira eta animaliak. Orduan dago, olako esi borobilak ies egiteko askotan erabiltzen diren horietako bat, eta hortik irtetzen ari den ume bat, eta horrekin isladatu nahi du, errefusiatuen drama. Gero badaude, adierazpen eskubidearen aldeko aldarria egiten duten buruak, eta elkar musukatzen duten beste buru bi, ikusten ari gara? Bai, irudiak ikusten ari. Bai, hori da. Eta badago bat, beira hori altzari bat da, eskumaldean zegoena, gozea isladatu nahi izan du, hau da gozea isladatzeko erabili duena, gozea eta atzean dagoen txoria zain, hor daude etorkinen eskuak, horrekin jolastu egin du, ez? Eta oso berezia da. Egia da, inaugurazio egunean, 14 instalazioa jarri zituela, baina batzuk ez daude orain. Baina, hala ere, han badago katalogoa eta katalogoan guztiak agertzen dira, ez? Eta badago bat oso berezia, niri asko gustatu zitzaidana, esperantza izena dauka. Edo orduan, ikusten duzu eta nik
behar duzu bere azalpena, jakina ze esperantza. Esan nion, oneri, zelen jarri diozu esperantza izena da, kutsa bi dira, arma kutsa bi, arma fabriketan erabiltzen diran kutsa horietakoak, utzik noski, kutsa bi, eta gainean katu bat dago, katuen zeruan egongo baritzu zea, patxada osoan. Eta galdetu nion, eta hau, zergatik. Eta orduan berak esplikatzen du, markina izan dela, esperantza fabrika, arma fabrika zegoen, uste dut oraindik ere martxan dabilena, eta esperantza fabrika honek armak egiten zituen. Armak, munduan saltzen zituenak, gerratan erabiltzeko, ez? Eta orduan berak esaten duena da, urte askotan, markinako eta arma fabrikak izan dituen herri guztietako familiak, bizi izan direla armei esker, pentsatu gabe, arma horiek ze ondorio ekarriko zituzten, ez? Eta azkenean, euren eskuetatik, ez dakita oso gordina den esatea, baina hildako asko pasatu dela, ez? Eta berak esaten zuen, inork ez duela hausnarketa hori egiten, ez? Nik uste dut superbientzia kontu ere izango dela, ez? Azkenean, zure bizibidea hori bada, ez dakit, zer egin behar duzu, txipa aldatu eta aurrera jarraitu bizitzen, ez? Kontzientzia lasaitzearen, ez? Hori da, hobe da off bat egin eta ez pentsatu zuk egiten dituzun pistolar eta bestelako arma horiek, zertarako erabiliko diren gero, ez? Ez dakit, Baina, eta orduan, forma askotako gauza daude, hori ikusi dugu gozea, gero badago beste bat oso bitxia zena, eta gainera, interpretaziotarako dana dago beti, ez? Baina badagume bat, eusten edo botatzen, segun zelan interpretatzen duzun, ari dena olako pulpito antzeko gauza bat, ez? Orduan, umeak eskuetan dauka eta pulpito apurba goratuta dago. Eta galdetu zidan, zuk zer uste duzu, botatzen ari dela edo eusten ari dela. Eta horrelako galderak, ez dakit nik, momentu horretan uste dut esan diola, pentsatu nuen, uste dut aldartearen arabera izaten dela. Ez hau gauzak erantzuten dituzu, segun daukazu, egun hona daukazu, eusten noski. Eta txarra daukazu, botatzen ariko da. Baina oso bitxia da, interpretazio oso berezi bat egin daiteke, eta da, pulpito hori gauza religioso bat da. Hor daude harritzar batzuk oso paganoak direnak, eta Eliza Katolikoak momentu batean ermita bat eraikitzen du harri pagano horien inguruan, nolabait bere egiteko fede, sinismen edo dena delako hori, ez? Eta orduan, ume horrek zer egiten du sinismen horrekin? Harri pagano horietan dagoen ume horrek bota, ala eutxi egiten dugu, ez? Barneratu egiten ditu. Erra, Harria gorde, gero... Harria gorde. Jose Pablo Arriaga urte askotan, honek sekulako lana daukalako, atzien eskulturak direlako, esaten zabiltzena, ez da gainera, harria landu, esan duguna minari buruz, baina kenduta minaren oroitzapena torrelako gauzak eta salpenekin entzun da. Oso polita da. Sekulako bidea egiten dalako, aberastu egiten zarelako zeuri bezer pentsa ematen dizulako. Bai, eta gero, lekua ezagutza ere interesgarria da, orain zabalik dago, ni joan etzanean zabalik egoan, eta nik uste dut orokorrean alboko etxeetako jabeek nunbait giltza izaten dute, orduan aukera dago ikusteko. Gainera, hortik pasatzerakoan, Santiago bidea egiten ari zen jente nahikotxo pasatu genuen eta ikusi genuen. Kontatu zigun Jose Pablo Arriagako lan bitxikeri bezala, etorri zirela ingles batzuk ikusten erakusketa, eta txundituta zeudela eta buruari bueltaka, artista hau benetan ona da, zelan sartu ditu, harritzar hauek, zeliza honetan. Ez, gentilek izan die. Hemen zen den. Inork ez zion ezer esan, ez? Eta orduan bera, liluratuta geratua artista mundiala. Harri batzuk sartu ditu. Benetan, gomindua bitxia, hasieran ezkenuelako ezagutzen geupe. Eta freskoa. Eta etxetik gertu. Bai. Etxien bertan. Egin zenuen honi buruz, Asier Hilariorekin. Bai. Azkenean zenbat gauza. Inguruen ditugun inguruan. Bai. Eta azkenaren planak egiten munduaren beste puntara joateko, bai. Bai. Harritzarretatik pasatuko zein